Gu gaztea ginenean, tabernetan jendeak kantatu egiten zuen. Etxeetan, edozein bazkaritan, familitan kantatu egiten zuen. Guk horrela ikasi genuen. Nik nire familian hala jarraitzen dugu, baina nik ez dakit gauza hori orokortuta dago. Orduan, behar bada, hortik hasi beharko genuke. Begiratu bakoitzak bere etxean, hori, Euskaldun nortasun hori ere, bertsolaritzarekin ere, egon zan urte batzutan, nahiko gainbera bezala. Gero, baserri eskolai esker edo, bertsolari eskolai esker edo, orain modan dago, eta gazteak, handan aguten dira bertsolari txapelketetara. Berriro modan, pendulo moduko bat gertatu dago. Behar bada, beste kanta herrikoietan, edo beste formula batzukin, edo beste ez dakit nola, agian, etorriko da buelta. Ni esperantza horrekin. Baina ez dakit ezer gehatzen esateko. Bakarrik, beti gizakiok, esango nuk nik ez Euskalduna bakarrik, daukagun gaitza dela, beltzetik zubira edo zubiri beltzera pasatzen garela. Eta bien bitarteko margo ezberdin guztiak galtzen ditugula. Orduan, badator moda bat egokitu beharrean lengua gutxi egiten dugu. Eta ez dartzetan lengua gutxi. Jakin behar dugu osagarria izaten. Nik uste dut. Esan.